Txontxongilo bertsolariak ikuskizuna hurbiletik ezagutuko dugu. Horretarako Felipe Zelaieta bertsolaria eta Antxon Bastero txontxongilolaria geugaz dagoz. Antxon, Felipe, egunon? Aupa, egunon. Zer moduz, ondo? Ondo, egon gara prezia oroztora jateko. Bai, ustelaren hilabete honen 14. egunean datorren barikoan egongo zarie Orozkon, baina azteko konte guzuez, izenak berak esaten dau txontxongilo bertsolariak, bertsoak eta txontxongiloak uztartzen dituan ikuskizuna da, nola jaio zen ideia? Bueno, jai batean, horretzen duzu, bai, jai batean, bai. Ni ez nuen ezagutu Felipe, eta justo jaia, bueno, urbildu nintzen eta bertso saio bat ikustera edo entzutera, eta orain dela 6 urte edo. Orain dela urte batzuk, eta nian nengoen bertsotan, eta han egin nuen topo, eta hortik sortu zen ideia bai. Claro, ni urbildu nintzen eta zer zara, ni txontxongilolaria, pues igual egin alda, eta ni, ez pentsa, nola nahaztuko ditugu bertsoak eta txontxongiloek historiak. Niretzak ezin izkoa zen. Baina, berira, azkenean lortu egitu. Posible da, ordun. Bai, ordutik hainbat tokitan egon gara, eta bai, jendeak ondo pasatzen du, eta divertigarria dela, bai. Eta zelakoa da ikuskizuna? Zein da trama edo historioa? Historioa, begira, ni Amerikarra naz, baina Euskal Amerikarra, eta aida jautik etortzen da zona, Euskal Herrira, bilatzeko bertsolari honena, Euskal Herriko bertsolari honena, aber non dagoen, eta ni publiko artean, suposatzen da publikoa guztiak direla bertsolariak, eta haien artean erabakiko dut, Eza da spoilerra egiten ari? Ez, bueno, hori da, sinopsis. Nola, ekintza eta amaiera ez du. Bueno, ordan berak prestatzen nau horretarako, eta, bueno, gauza divertigarriak gertatzen dira. Oso montaje koloretsua, ume eta nagusintzako historia bat da, eta ni pesatzen dut oso polita dela, modernagoa. Claro, lehen aldiz, bertsoak eta txontxongiloak nahazten, eta, bueno, trikitilo ere bat daukago, hor dagoan bestekin minakakoa, alaitzen, bere musikarekin, eta oso ikuskizun polita, eta gainera, begira, ostiralean, gaueko, baina esango da, iai eduntzeko beratzitan, oso ordu polita da, familia osoa hurbiltzeko, ez? Eta zeuei, ze da ikuskizunetik gehien gustetan jatzuena? Hola, gauzatxo espezifikoren bat badago, ala orokorrean dana ikuskizunaren esparru guztiak gustoko dozu ez? Bai, bueno, dago txontxongiloa, dago bertsoa, eta hori, baina, bueno, ariketa ezberdinak jartzen dizkit, Jonek, Amerikatik etorri berriak, ariketa ezberdinak eta dira, Amerikar kutsuarekin ariketak ez dira hemen ohituta gaudenak ikusten bertso saioetan, bestelako kontu batzuk. Eta txontxongiloak tartean. Mirotu behar dute bertso globalizatu. Hori da. Da mundu mailako bertso txapelketa. Ez da egizitzen, baina gu asmatu egin dugu. Eta, karo, joan behar da Euskal Herritik bertsolari bat, onena, noski bat, eta, bueno, dago Japoiko eta Errusiako eta, karo, bere hizkuntzetan, eta lotu behar dugu txapela. Horregatik, ze da, global bertsolareitzin kanpa, ezta? Claro, hori da entrenamendurako kampamendu. Behitu. Eta ni, bueno, hor dago, bueno, es que claro, spoiler, ¿verdad? Baina, bueno, claro, suposatzen da Felipe Zelaieta, antzerkian Felipe Zelaieta izango da, ni Antxon Bastero, baina izango da, Jon Zelaieta, bere, osaba. Eta, bueno, pues, froga batzuk egin behar ditugu hor, publiko horrean, claro, bertsolaria oso tradizionala da,
badakizu, laupizko alkondarekin, eta eskua atxean, eta gauza horiek. Eta, karo, irabazteko ni Amerikara, nik ez, personaia, pesatzen du, beste moduz egin behar dituela bertsoak. Eta horregatik da, oso barregarria. Ni gehien harritzen hauena da, nola, herri guztietan ni aukeratzen duten bertsolari onena bezala. Jendeak aukeratzen hau. Orozko bertan, Oterrik banago goreite hauzoan badago ni baino hobea den bat. Baina ni aukeratzen dute. Eta lortuko duzu, dago bidoien aldik ez dago problemarik. Datorren barikuan, Orozkon, gabeko 9etan, Zubiaur plazan, baina Orozkoko ikuskizunatik aparte, zelako agenda daukazue orain udari begira? Bueno, zu badakizu ni txosambide naizela eta 12 montai ezberdin daukat, eta, urrengoa, esango gara bergaran bebai, txosambide bezalaiekin, txosambide bezalaik ikuskizunarekin, ustelenen 20an, eta gero da familia Torombole egiten dut bebai, eta esango gara nabaridaz, Borlatan izango gara bebai, da familia Torombolekin, izango gara bebai, txosambide bezalaiekin Markinen, Martina Xaminen, eta, programa politia, doktore, claro, pandemia eta gero gauzak, mugitzen hasi da, kotzua. Mugitzen ari da, claro. Ez que oso tristi izan zen, justo pandemia eta gero, 2 urte, kale antzerki egiteko, moztu zen publiko partizipazio hori moztu zen. Eta, orain aldatu egin dira gauzak, ja publikoa digotzen da eskenatokira, eta, oso politika. Bai, horregatik gatsa izan da. Hainbeste tokitan egon gara, eta guztietan nik uste neko oso posik geratu dela jendea, eta, zabalik gaude neku gehiagotan egiteko, baina, ja, antxorak izan bezala, gaude 3 herritan bitzate, Bergara, Markinean, eta datozenak, gero. Ondo, eta entzunle batek behitu galdetzen da WhatsApparen bitarte, zelako publikoa joaten da? Ikuskizunetara batez be, umeak, nagusiak be? Umeak badoaz, atzetik nagusiak ere joango dira. Danak batera. Eta txotxongiloak esan da, umeentzat dela gehiago, edo, baina, ikuskizuna egia esan, edo norentzako. Bertsoak oso errezetik eta umei gustatzen zaide bai. Eta bukatzeko, ez dakit bertso batzuk botatera animaten zarien, ala... Bai. Apa Felipe Zeleta. Arkatu egiten badut, hainbeste marketing, baina umoreari, nahi diogu ekin, kanola garen esku, artista agudekin, ze ondo pasako dugun txontxongiloekin, ze ondo pasako dugun txontxongiloekin. Txalo zaparra da zeure. Txalo pastatzen zelkio. Argi utzi nahi duena ez dala bertso saio bat. Batzuk igual izango dut, bertsolaria bakigu publiko selektoa dela, bertsoak ez zutea duena, baina hau da, ez dela dena bertsoa. Ume eta nagusientzako ekitia, dantza, polite. Bulu handiak agertzen dira. Bulu handiak. Bueno. Bai, oso kompletu. Danatarik orduan, Felipe... Jendea bat aki, ubitzen da, Ubitzen da. Noski, gainera, oso originala da, egia esan. Bai. Felipe Zelaieta bertsolaria eta Antxon Bastero, txontxongi lolaria, mila esker, geugaz egotearren eta sorte hon ikuskizunagaz. Eskerrik asko. Gogoratzen dugu, Orozkon, datorren barikoan, gabeko 9etatik aurrera, Zubiaur plazan. Ondo izan, mila esker. Agur. Agur.